Zurasunez. Ama izatea, nire ustez, aukera bada, inork ezin gaitu derrigortu, beraz, erabakitzea gure esku dago, erabakia gure izango dela ziurtatu behar dugu Euskal Herria, eta emakume askeak izan nahi badugu Euskal Herria aske batean, abortua libre izan behar du, baina gehiago doako izan behar du. Nire duten legeak ez du abortua debekatzen, abortuari salneurria jartzen dio, eta aberatzek igandetan ezeta jongo dira, eta horrengo gurean abortatzera. Txiroek abortatzen jarraitu beharko dugu, baina asko zer baldintzatu erakotan.